Bueno, ongi etorri bertze saio batera. Gaur sukaldatu behar duguna da oiasko gisatua. Probesten atzo egin ginula oiasko alabian. Pues atzo sobratu zen pixko bat, egingo dugu bertze pixko bat, probesteko, eta bertze modu bat oiaskoa sukaldatzeko, simplea ere bai. Eta konpainatzeko arroz integral bat. Bai atzo sobratu zen salsakin eta, bueno, bertze gauz batzuekin. Así que, hasiko gara. Bueno, bagazi arrozakin. Kasu hontan ninen duguna da arroz integrala. Hementxe dugu. Bueno, ezagit hemen baden ohitura jateko arroz integrala edo ez, nik uste dut ez. Azkenian integrala da osoago bezala ez. Xuria pues, badu kentzen diote azala. Eta hau pues, da, bueno, jendia da zailago igual jateko, gustatzeko, ez dakit. Ne ustez guin bar dugun moduen ona dagola. Eta gainera atzoko salsakin pues, ematen dio bisitasuna. Salsa hau erabiltzen alda bai oiasko gisatuan dako, bai arrozan dako, oso nitzen dako ematen dio tokia. Orduan, hasiko gara barazkiak zuritzen eta txikitzen. Eta gerokoak. Gero garbituko dugu arroza. Eta dena. Orain dela urte bastante nintzen Indian. Bastante, ja. Eta han komentatzen zuten, pues, claro, lehen arroza, jaten arroz pila bat. Eta lehen arroza, pues, leku guztietan bezala zen, atratzen zen bezala integrala, ez? Eta, hasi zien, ez dakit ze enpresa edo, pues, zuritzen arroza, ez? Gero erabiltzeko azala bertze zerbaiten dako. Eta hasi dizela, ez dakit zeritasun hor fuerte, baina, bueno, hil zela, kriston jende pila. Eta zela, pues, arrozan, pues, azala ez zutelako jaten, ez? Eta horko propiedadiak edo ez zituzten sustituitzen, eta, pues, zerbaiten galera zuten, faltan bat, eta kriston hiltako pila. Orden hau da grano oso errango dugu, ez? Arroz integrala. Beti, pues, bueno, azkenean gaur egun elikadurakin ez, pues, badire beti egon dira, mila teori edo batek ertzen gauz bat, bertzeak bertzea. Ni seguro nago, pues, integrala azkenean dela osasuntxuago bai dela gorputzan dako, azkenean noizen. Zereal osoa, ez? Orduen nik alduten guztietan saiatzen naiz hau iten, bai aurren dako, eta niretako ere. Denbora baldin bagozu, azkenean tardatzen du xurie, baina bastante gehiago. Baina, bueno, denbora izenta, merezi du nire ustez integrala egitea. Bertze errezetan batean ingo dugu bakarrik integrala, baina, bueno, ontan ingo dugu izen barazkiekin eta oiasko salda eta salsakin. Bale, hau ingo dugu, bueno, potxatuko dugu tipula, baina igual zaigu ikustea, pues ingo dugu ebren aldera, bueno, ebra edo zainen aldera. Arroz integrala aipatu duzu, eta zurekin bat nator osasuntsuago dela. Guk adibidez, Errigora ekimenetik erosten ditugu barazkiak eta bertan arroz integrala, Nafarroan ekoiztutako arroz integrala saltzen dute. Orduan, bada aukera ere, etxean bertan egindako arroz integrala erosteko. Bai, gu ere, urte oketan, bete dugu despensa Errigorarekin, bai. Bai lekaliak, lentejak, garbantzuak, erosten dugu dena, eta arroz integrala ere, bai. Xuria ere, bai, erosten dugu biek, baina, bai, Nafarroa erteko hortako zortea dugu, arrasa beratxa da. Eta denetik dugu, eta jak, hartzen badagu tetxera eta Euskararen aldeiten baldin bada, pues... Zer erranik ez? Ezin hobe, hori da. Bueno, eszenario pixko bat batuko dugu. Eta, bai, hemen ez dakit zeba ez den ohiturik... Bueno, azkenean hoi, pues... Industriak edo erabiliko du azala, pues ez dakit zertako. Pero... Hoixen, azkenean... Ongi dago erakustia. Eta, bueno, bigarren eguna oiasko errezetak iten. Hau gaten da pixket, batut lagun batzuk ez hori biltzen direla gimnasio eta crossfit eta tope eta batek, pues bere egunerokoa da oiaskoa eta arroza ez, gehien bat. Arroz xurie, eta, bueno. Berai hori gaten zaio ongi eta hoixen iten du. Bueno, ikusteko, pues, bai oiaskoa eta bai arroza iten aldela modu haunitzetan. Ez bagarri petxuga plantxan eta hora benpin, igual aiaten baldin baduzu ere, pues, modu desberdinetan igual engainatzen alduzu burua pixkat, ez?
Eta bai, niri beti, karo, nire etxan baiaten zela arroz integrala, eta beti, ez dakit zaie, badu bertze zapore bat, igual badu zaporea, ez? Hortaz kostatzen zaigu. Ja, bueno, hartu diot puntu ez, eta bertze salsekin eta ingredientekin, pues, azkenean, zaporea unitzek, disimulatzen dute zaizuna gustatzen ere. Zenbat herrialetan arroza izango den janari basea, ez dela? Bai, haunitzetan. Eta hemen, pues ez delako esto, baina, bueno, lehen errantzataten, artoa eta baino lehen hemen landatzen zela artatxikia, mijo. Eta egiarteko gaur egun ere, pues ez da erreixa arpatzia edo, bueno, sukaldatzia ere ez. Orduen, bueno, aintzinago ingo dugu ere errezetan bat, artatxikiakin. Eta hoxen, zut imaginatzen egiarteko hemen hori landatua. Ez, ematen du kanpotik heldu dela edo, baina ez, hemengoa artoa eta baino gehiago. Eta egiarteko arroz integrala, xuri egiten da segidan eta, bueno, ere hartzen du zaporiak, baina, bueno, hau denbora gehiago egonta, nire uste zaporiak ere gehiago sartzean zaizkio. Eta hoixen, egia da, hoixen, horran dugun bezala denbora bastante gehiago behar dula. Oia presionean egiten baldin bada, gutxiago. Bueno, gongo du lapikoan, gehitzen, igual bota bartzaio 4 aldiz ura gehiago edo, eta bueltaka. Orduan pixkatola gelditzeko meloso edo berak ere askatzeko bere kontuek eta hau crossfitera eta gateko, bueno, hobena. Barazkiek ere, eske, hor egun igual, nire gozu fuerte paratu eta gaten zara dietista baten gana eta hoixen baten datzu, arroza eta aragi eta barazkiek ez dutela deus bezala portatzen edo ematen gorputzai zeko fatu nahi duzun bezala. Horteko, gero analitika eta dena ongi atratzen zaiela eta nola barazki gabe eta luzera ez, uste zerbait pastu berko da. Pero bueno, usko dugu. Igual gu gaude ekibokatu eta ez da ingarrantzitsua barazkiak eta jatea, ez dakit. Ez dut uste, pero hor daki. Aizten aipatu duzu artatxikia bazela hemen landaten niko ez du zantzu, baina bai zantu dut, baztanen leku haunitzetan hartolanda haundiek, ez? Gerora galdu zirenak, eta azkeneko 3-4 urtetan berriz ere berreskuratzen nahi direnak poliki. Ni uste nuen, artoa baino lehen izango zera Navarra, ez? Hemen ere arrasongi ematen da, pero ez, Navarra ere etorri zen gero. Gero uste dut artoa, Navarra eta gero artoa, landa eremu handietan, ez? Landaketa handietan. Eta hoixen bai, nintzun bezala berriz bueltatu da artoa edo pertsonen dako, animalien dako. Zeba hemen ere artoa hartu eta jatea nik ez dut zautu, inunen ez? Ego igual hor Latinoamerikar lekutan bai artoa mazorka prestatzen dutela eta hola. Hemen, animalien dako izango da, dendetan ere gutxi ikusten da bertako artoa edo, azkenean bertako gauza ni ez dakit nola gaten diren, pero gaten direk, hartzen direk kanpotik, hemen ere izan ta, hemen batiburrillo bat. Hortaz, gure etxean ere landatzen da harto pixket, baina da hoi animalien dako. Ez da gitu, itura ez den hemen jateko edo ongi atrako da, pero bueno. Badugu hemen barazkia ine. Zanahoria indugu, media lunetan ere, ustez más o menos berdintxu ez, gatia. Eta, bar dugu pixka presitu, eta biztartean garbituko dugu arroza. Hortxe.
Ba, ingo dugula pixket refrito hain. Barazkiek ere bere zaporia eskatzeko eta azukriak horatzeko. Orden, hemen txatope. Venga, garbitu behar dugu arroza, erran bezala medida hartzen da idorrian ez, gero bustitzerakoan beti haunpetzen delako pixket. Eta hau baingo dugu 4 aldiz gehiago eta gango garakusten, gero medida. Baina, bueno, sobre la marcha. Vale. Bertzean ezagite horituko zaten edo arroz xuri garbitu behar izan ginen 4 aldiz bai, eta hau behin nahiko gelditzen da. Gero arroz integrala, pues bueno, kalitatea edo pixket jakiteko, errantzatatena da, arroz importantea dela, bueno, idortze prozesua edo, ez? Eta hemen gusten duzue, direla batzuk pixket berdiak, hau ez da errigora karrie, nabitzen da. Orduan, hor pixket jakiten alda, ez? Igual, zein nabitzen den grano batzuk berdiak bezala, soi da idortze prozesua eta, bueno, hobetzen aldela. Bueno, hemen ikusten duzuen bezala, patu dugu zanahoria eta tipula. Hau da gehien, bueno, ingo dugu honekin sofritua. Erran bezala piperra eta botatzen badugu eta gero gehi arroza behar duen denbora eta desintegratuko da. Orduan, barazkiok erran direla osuago edo eta iten aldire gehiago egosi galdu gabe, desintegratu gabe edo galdu gabe haien gorputza, ez? Adibidez, azkenean, lurrazpiko alimentuak bai aguantatzen dutela egosketa luziak, ez? Gero, berdiak direnak, edo direnak ostoak, ez? Horiek normalean behar dute haize egosketa edo gutxiago. Bai, haien propietatea mantentzeko, eta bai, ez desegiteko osoak. Berdiak azkenean, mantentzeko haien koloria, ez? Hor dago ere duren propiedadiak. Azelgak eta, iten bat duzu sobera, berdia galtzen da edo aldatzen da berde hoi. Orduan hor da ere, gandela zerbait. Hemen txela. Espetuko dugu momentu bat, hau hartzea kolore pixketobia, eta hasiko garaia gainerako gauza gehitzen. Bueno, hau más o menos gehi guzten aldan, baina, ja hemen gaudela ez dago lan nahi dugun denbora guztia, hasiko gara piperrak ja ere botatzen. Badugu hemen bertzen ensaladako ibili ginuen zatie, probesten dugu ere. Vale. Eta, hori bai, hala. Astuko diogur bat, barneko haziak ere kentzeko. Eta listo. Venga. Vale, pues hau ere... A ber, mantentzen diren zatiek, baina bueno. Bueno, nahi gara programa batzuk iten, lehenbizko alditik, aintzinago gaten garen hobetzen edo nabaitzen demen bin diferentzia, zerbetik hasi dugula. Xerakoak ez dakizan diren pixka desastrosoak edo, zuek usko duzu, baina bueno, hango garela hobetzen. Seguro. Erran, zuretako lehendabiziko aldi dela, zola kamaran aintzinean eta sukaldatzen ibilki zarela? Bai. Aierdeko heldu zara, pentsamendu batekin etxetik, baina gero hemen ibiltzia solasian, sukaldatzen duzun bizertian, eta, ez dela erresa, nire ustez bertze programetan, bada zuterrango paripe gehiago, baina bai, ez dakit sukaldatu guten lehenagotik, edo nola ingo duten, hemen saiatzen gara egiten dena hemen, eta,
Oraingoz ez dakit, ez dut uste gaizki den atratzen ez, baina, bueno, hobetuko dugula ere seguru. Dudik gabe. Hortako gaude, ikasteko eta hobetzeko. Vale, pues a ber, badugu hemen ja barazki botaiak, botako dugu hemen gure tomate pixko bat, ere? Pare bat, 3, 4... La salsa hori heldu den. Ah, hola. Eta gure salsa famatu, honek emango dio behar duena. Hola, hortxe. Vale. Orai. Behituko dugu gure arroza. Eta nahi bauzue neurriak hartu ez, baginu neurriakin lau bota, baina karo, ere bota diogu gure salsa hori, horre ere pixketura gaten dela. Orden, nik bota behar diot badugun salda pixket ahojo, eta gero gaten bazaio faltatzen, gango gara gaitzen. Hementxe, nahi ba. Hortxe. Hala. Ba, hau hemen geldituko da, mantxo egosten. Ordutxo bat beharko du nire ustez, ordutxo eta laurden. Hemen dugu gure oiaskoa ere bai. Bueno, jai dela pixko bat hartzen. Honi ere gango gara bajatzen den biztertean ez, salda pixke gehiago botatzen eta mugitzen. Eta azkenean dena geldituko da ina. Bueno, horixen, rato baten buruan, prest dugu. Vale, bueno, hemen txeia dugu dena prest. Egon da ordutxo bat, zutan, gara pixke mugitzen, salda pixke botatzen. Bueno, hemen txe dugu arrozitoa, gelditu zegula saldakin, melosito. Arroz integrala ez da xurie bezala gelditu behar dela, bueno, al dente edo suelto edo, hau gelditu behar da ongi gine eta mazakote, pues bai, mazakote da arroz integrala, ez da bateri iguala. Orduan hemen txe dugu, askatu du bera almidona eta salsita dagoela lodi. Eta hemen txe dugu jaskoa, ja dago ere bigun-bigune desegiten dela, nahi badugu desengrasatzen aldugu, gaur egun dagoela, modan edo, bueno. A ber, netako da zaporia ez, sobera baldin badago, kentzen alda pixko bat, baina, bueno, usten duzu hemen golio hau. Ez diogu hau nizken du barre, baina, bueno, pixko bat, goitiko kapa, bueno. Ba, listo. Vale, eta... Enplatatuko dugu eta listo. Hemen arroza, gaur jango dugu alduguna eta bihar nahi baldin badugu berriz jan. Orain jendeak erraten du, arroza gordetzia bai arroz xuri, edozein arroz gordetzia ez dela ona pastakin batera, ez? Egia da badela bakteria bat, erasotzen ditula edo bai arroza bai pasta, eta dela bastante, izorratzen aldula bastante. Bada modu simple bat eta hori saiesteko, eta da berotzerakoan, ez berotu mikroondasen baizik eta berotzerakoan, ongi egosi, bai arroza bai pasta. Orduen, sartai batean patzen da ur pixket azpien, patzen da irakiten uro eta hor botatzen da bai arroza bai pasta eta ongi irakitea. Ongi irakiten baldin bada, bakteria hoi hiltzen da. Orduan, hortako ez du garazorik. Bueno, listo. Orduan, latatuko dugu hemen arroza, gure arroza, barazkiekin. Esentzia, hoi asko esentzia. Pero bueno. Plateron bat. Eta hoi asko, Atzoko izterra, baginuna hemen. Ikusten da, desegiten dela, nahi baldin bada. Zaliko dugu. Mira, hotxi da hemen pixket. Hemen dago ezurra, gero isen kasuman ezurrekin da. Tako dugu. Sobera iten bada, birain dugula mantxo bueltak mantala, baina bueno.
kalabaza zatitxo bat, cherry biscuit. Vale. Ba, hementxe. Bazkari kompletoa. Bai crossfitero eta bai ez crossfiteroen dako. Bueno, ba, hau bazkari kompletoa, bai crossfitero, bai ez crossfiteroen dako. Eta hoixen, ba, mi esker eta hurrengo arte, ongi segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.